itxasiko da, ja, finiko da, bro. Hauxe kartela, bai, Arratsaldeon, Bermeo. Arratsaldeon, Bermeo. Bueno, oine hartza frontoi zoragarritxik, gaur hiru partidu edukiko ditugu, eta aproba egun edalez, baizeleike akatzazko goti zuzenekuen, abotzan partetik eta irudixen partetik bai. Orduen, parkatu eragozpenak eta, bueno, gustatu dezagun sexta puntiaz. Ia entzuten den mikroa. Haupa, arratsaldeon, Bermeo. Amenga lehenengo aldiz Bermeoko hartza frontoi zoragarritxik zuzenian emon naixen sexta eman aldixe. Lehenengo, gaur nire berbetik gaitxik ikusiko zuen, azela Bermeotarra, baina aldala zeu gulertzeko moninko berba. Oin momentuen ikusten da zuez jokatzen, iruzketa bigarrena Bermeotarra gorrizko, eta argoitia berritxuarra. Haue neskazti oso indartzu da, beren familixan pelotari asko dauz, dana dionak, gero kadetien partidu jokatuko dau bere nebie, ametzek.
oso atzelari sendue berabe. Eta, bueno, oin lehenengo, gozaiu daigun, Bermeotar honen sakiaz, hori aier, eta ia zelan den partidue. Momentuz, iruzketa bi, Argoitia bat. Ia Argoitia laugarrenak errebeskadarra bota du, baina kanpo urten dago. Tantu, gorri. Eta iruzkietak goiko txapara. Ja, apurke pelotari berotzen juten din. Eta partido politxu bat emotozkuen. Hemen daukau Argoitian saki, Eta Argoitiak ezin sartu. Gorri, aier momentuz gogor hasi da, 5-1, iruzkieta bigarna. Bueno, hemen tanta hori eta atzerapenak ikusiko zuez, hemen berba teknika, markadora, dana batera iruteko kapazez ga, baina zozer egin gau. Jarraitxo daigun. Venga, Argoitia sakera. Bueno, gaztiek izan arra ingun peloteo politxe erakutzi oskue, eta tantue gorri. Kontutan hartu bihaune da banaka jokatzi oso zaila dela, eta zaila hue olako gaztientzat. Han falta pitau dau, tantue urdin. Iruzketa bigarnak ezin sartu, tantue urdi. Venga, Argoitia.
Ziarak eskumekada edarra jodau eta irusketa buruz gain pasau dau. Irusketa bigarna bederatzi, Argoitia laugarna 6. Bueno, egizan, hemen gaztik izanaren peloteo luzi da zeitzen eta partidu ego ordoia, Hemen ez da inor parkatzeko. Ziarak esku bakarra sartu du pelota gatx bat, ia aiarte zeitzen den, aiarte katzera, eta tanto buruz gain pasa dut Ziara. Tanto politxe benetan be. Hone gazti, baina gorra di benetan. Ziara gondo arrimau, 11 eta 8. Mucho aiet. Aiete grebeserra, Ziarak sartu eta ia zeitzenaren, atzera. Pelotaka ikaragarri ze, eta irusketa bigarna goinguen ezin izan dauz hartu. Baina, bueno, ikusten lez... Oingo honetan, iruskietaren peloti, Ziara Argoitiak ezin sartu, tantu egorri. Ikusten moduen, Ziara berritxetik ez da etorri denpori galtzera. Bueno, ontxe, 15
Tantuan bila iruzketari garrana, txalo bero bat berantzat. Eta ia zelan doin tanto hau. Sí. Ostras, edarra tanto politxe izanan hau benetan. Ino pentsetan ezabanien iruzketa errebotie edartotxu jaso dau eta zeta txukulun, barure, berantzak. Lehenengo zeta, dak, iruzketaren zat. Ea, oinai musika pixkat ibinik hau, entretenitzeko. Ia, pelotarixe barri daz frontoien, eta sakera, ziara Argoitia laugarrena. Sake Luisie, pasa. Iruzketak eskumakara edarra eta ziara arroitiak ezin sortu tantue gorri. Bueno, oine, zuzenean ikusten zeuzen ondat, jakin daizuen, gaur, sarreratu haindi, eta hemen, baia, jentetxue batu da frontoien, osea, hor etxein aspertu de zeuzen hor, jun urbiltzen frontora, hemen, ikuskizune, handixe bedata. Hala, animo da noi. Eta oinguen aiertek ezi pelotiez estangatu bana. Ziara peloti bajatzen saiatu eta txapapera. Tantue gorri.
Oingoen be ziara larregi zabaldu dau eta peloti kontrakantxara. Hirusketa bigarna ikusten dugu partidue momentuz dominetan, lau eta bi. Animo pelotari bisori. Oingoen ziara errebesa peloti asko bajatu dau. Eta tantu. Hirusketa bigarna lau, ziara argoitia, hiru. Oingoen ziara gombo bazkatu du pelotie, Aiertek esku bakarrien saioak egin dau eta iseixe sartu du, baina iseixan gatu da. Tantue gorri, o parkatu, tantue urdi. Oingoen parekatu te doi, laune.
Oinguen jagisek emotze iruzkieta bigar nahi, eta tantue urdi. Ikusi hau, honek gaztiok bixotzeneko dile, eta tante hori gau izenok konfusio bat euki hau, eta irabazten doienan bera etorri da, desasku, tante hori alrebez ipini haule. Orduan ba... Horre, maleziak ikesten mugu da, edo... Oba ez. Gaur egunin trampi besteik ez da, eta hemen ikusten da batzuk hori baino persona hori dile. Venga iruzkieta, jas! Hori, sake darra eta indartzu eda luziek ise. Lehengo pasi, txartu espana be. Oinguen ziara gutxi bera jotako pelotie, iruzkietak ezin sartu. Tantue urdi, zazpitxe beratze, argoiti aurretik. Partidue ez du doi benetan be. Iruzketa pelotik kantxa barron jo dau jagixe, eta rebotin atzera, orduan, tantue iruzkietana. Venga hier, ia sake luze bat, edarra. Oengo, al revés, oengun aierte bera gutxi bera ipinitzeko peloti, eta ziarak ezin sartu. Beratzine.
Bueno, irudixepe oin hobetotxo ikusten moten dau, eta ia urrengo partidukin be, gozetan segitzeko aukeri daukaun. Ziarak eskumiaz, bastartu, eta esku bakarrean aierte pelota edarra benetan besartu dau. Eta ziarape barrure, hone ditik, ai, zedarra penie, hori peloti sartu, eta frontizien kanpora. Tantue gorri. Horrei jokaldizai, naitxe botataku danin esateako pika ibete, ez dakio naitxe izendan, baina koskia hartu dau, kanporut urten dau, eta tantue, berritxo arrantza. Urdin, amaikana. Aierte jaurren jagixe jotze ezin sartu. Tantue, urdin. Oengo pelota zuen kontrakatxara joako iruzkietari. Tantue urdin. Oinze, oinek irugarren zetera jonbierretau ba. Hemen aditu batzu da, esaten dabe, bueno, baietz ez talako meni, bera berpiotarra dala. Danetik entzun bidamen. Ia ba, segido izela holoko espektakulu emoten mintzet. Kontutan hartu hone bisepe gazte dile, batak 12 urte eta bestik argoitiak ez da bederatzi marsema duk esan. Hau neskatile, etorkizun handiko pelotarixe, aier be abile da benetan, eta gaur ikusten gau esan modu. Hau partido badakizue, YouTubeen rabote gatuko di, eta nire bena barri ikusi, hor dauke. Bar, ez bar, honek tantea horien txarto markau dabe, da kritika danaketateko bueno mozari. Venga! Argoitian azkenengo sakie, Luzi espada bintzet. Eta baleko da. Aierte sartu. Goixen jo. Ia buruz gainezten pasetan. Eta Argoitiak ezin pelotikatu. Oninoik, tantue, onioiz eta aurreruz jarritzen da. Iruzketa bigarnak 12, Argoitia laugarnak 14. Oingo saki ondo arrimaure dago Aiartek eta ziarak ezin sartu. 13 eta 14, Argoitia aurretik. Eta tanto honegaz, ziar Argoitiaren zeta ontsa markaukau. Taka, zet bana. 13 eta 15. Argoitia nauzi. Oin hirugarren zetera jongoa eta hirugarren zeta bostera izeten da, dakizuen modon. Despadakizue, oin badakizue.
Bai, jota. Mikel. Mikel, etorri, gero nahi urtetan da bizenin, hartu hau, da, euren aurretik kanportzolan juntatata, da, gentida beni gozu behitxo, honek itxen dago, holan eruten dago. Vale. Inbidoto bakarrik, ja grabaten dago, Bai, emititzen dago. Neuke zertzoten egin. Vale. Gero bat, deskuidu santu, nik uste mozu goregi beregi dela, bere solan dago ez estabilitate panin juteko. Bestan, honegaz, einzenke, boratxo ipini, vale. beratxo ipini. Vale, edo albora, edo... Honena da zu ipini erdixen, da, ero zeuke hori. Vale? Abitxo batez. Baina ziotze zerren. Luze! Hemen, entreteniu eta honaz pixkat, iruzki eta bigarna pi, eta argoita laugarna, pape. Ia, Bermiotarra aurretik, bere frontoien, eta ia zelan amaitzen partidue. Zabalerako sarkide, ziara sartu, ondo bastartu, aierte barrure. Eta ziara errezka llegeuko zala emote ban, baina ez da ikiana edo ondo kalkulau esana zer izan da. Hau berotzen dauzen ez dut ipingo, gero, hau berotzen dauzen. Ez, hau gero nire ekarri, honek urtean ari eurek erabetako. Urtetan dago izan, eta gero ekarri nire amata horikot, eta gero kontroluta dago izan, jueza ze. Jueza zutela, Iruzketaren azken zakie, sake ona baina, ziara barrure. Eta gora bota dau, zeta eta partidue, aiert iruzketan zat, hemen protagonista gontxe aldageletarut. Bai, pena honioik hemen hartza frontoien, hori behar dugu, kobertura hobetxu haue. Urrengutan, kaliade hobiaz emoten saiatuko gara. Oin, urrengo partidoko pelotari sartu diberotzera. Oin, sarrerako kartela ikusiko duzue, zeintzu jokatzen den ikusteko, eta gu bitxartien, bigarren partidue preparauko dugu. Eskerrik asko, da jarraitxu baitxe edo partidue zuzenien, edo etorri frontora, hemen frontoien gerua eta jente gehiago da. Danon zaleku da, etorri bilurri barik.
Está, hola. Esto, por culo.
Mikel, beitxu. Ez, ondo, de puta madre. Ez, eioto atzeko mobile konfigura bot, atzen biltxotena konfigura bot, ona zibiltzeko mon, orduan, bateri zigegunte gotze, nahi bozu behona zibili partidun zier, eske, saria ez dugu. Salidi eta listo, Baina, salidi eta hori, esatu den aipini komode, baina hartu distantzia, hori ikustosuna. Hola. Ez. Handizie, euregandik. Vale. Ez gaine. Eta geldi. Ez, Mikel. Haulan epintxo. Holan hartu referentzize. Vale. Berego ipini erdixen. Ontsa erdixen. Bai, venga, saludo. Bai. Venga. Oin, kadetien partidua jarraitzuko dugu. Hemen daukauz, sexta gora. Gorrixen partetik eubikauz daukauz iruzkieta eta Arakistain, iruzkieta bigarren anaizarra eta Arakistain eta pareja urdine, Kareaga eta Argoite hirugarrena. Ia, txapie bota begora eta ia zeinek toketako zakie. Zakie, urdin. Listo. Osarko derra. Bai. Que nos está matando. ¿Qué? ¿Nos está matando qué? ¿Zarto? Bai. Gero, enbida, harinaua egon bertan. Bai. Bueno, a ver, gaurko pelotari zen inguruneko berba pixkat. Bueno, a ver, oine pelotari zen inguruneko berba pixkat. Iruzketa bermeotarra da indarrundiko mutile, eta kontu zibilidiko daunegaz. Partiduen sartzen badakiz batez be, kortada edarra botatotxu, baina peloti atzeratzen habilidadea ondixe duke. Bestaldetik Arakizain daukau, berritxuko eskolaku, pelotari oso seguru, sartu eta erun, dana itxen dau. Oingue, gora bota den arre. Ametze bota dau. Bai, tantue, gorri. Bai, Arakistain pelotari segurue da, orduan pareja gorra itxen dabe. Gorrixe. Bestalde daukau Markineko eskolako Kareaga, aurrelarixe, eta bera satzien pareja, Arano, Argoite hirugarrena, Amet, erazkota ezeutzen dana, pelotari segurue. Bueno, Kareaga aurrelari errematatzaile da, lehenengo tanto bisetan ikusi moduen. Eta indarra hondirik ez dauke, baina errematerako habilidadi dauke. Eta Argoiteak esan dugune oso segurue. Kantxan ondo ibiltzen daki, orduan gaur partido gogorra izelik.
Bueno, komento dugu modun, Karea 3-3, bi paret bi zabalera, eta bat barruen, bat eta 3. Iruzketa erreskada indartzue eta Kareak ez izartu. Tantue, gorri. Iruzketaren bigarren luzea. Oingon iruzketak gehixei kosatzen nahi zen dago eta goiko zarera jojako. Tantue, urdin. Arakistaine goixen eizen dau kolokau eta goiko txapara jojako. Pena hundixaz, tantue, urdi. Maneskara gikutu indau, tantue, gorri. Iruzketa Arakistain 3, Kareaga Argoitia, 5. Oingoen be Kareak ez sartu, tantue, gorri. Karean alegine eskumiaz bipareta, baina kontrakantxara juegako, tantue, gorri, 5. Partidue ez du benetan. Are txiruzketaren pelotakada goiko zarera. 5 eta 6, urdinak aurretik. Aretxen kortadie eta urdinak ez bata ez bestie ez dira llegau. Zeine, partidu ez du benetan.
Luze. Oingoen alakizaina peloti ezin gatu, tantue urdin. Aretxen pelotak adie txitxakera joan da, tantue gorri. Iruzketaren pelotaka da goiko zarera, tantue urdin. Goitxi bera, bikain jodau bipareta kareagak, tantue urdin. Are sakera sartu, bipareta eta tanto. Tantue gorri. Iruzketara gizten sorti, kareagar goitia bederatzi. Tanto horra denetan, kakarea agertzen pelotiratu. Bederatzina. Aur, errebote politxe, kortadi, danetik ilusioz tanto honetan, tantue gorri. Ametzek peloti ez finkatu, tantue gorri.
luze, Aretxe pasa. Hoengoen Argoitia peloti asko bajatu dau, eta Gorrixek ezin izena bezartu. Tantue, urdin, amarna, benetan be partidu ez du doie. Kareagak barruen edarto lagadau, Aretx guztiz engainatuz, eta tantue, urdin. Anetzen eskumeka bikaina, eta Arakiztainek sartu, eta Kareagan bipare eta Aretxek ezin zestangatu. Tanto zoragarri benetan oingue. Honek gazti edi, baina pelotari ona ebile ikusten da. Hoen be Kareaga paraditie barruen, Aretx kanporako bidi hartut egonda, baina ikusin dau eta iseixe sartu daben arren, tantue urdin. Oingoen Argoitiak peloti leko txarrien ipiniotze Arakiztainei, eta Arakiztain gana sartzen dauen arren, oingue ezin izen dauz hartu, tantue urdin. Oin txalo bero bat, azkenengo tantue, azkenengo sakie markinarrantzat. Eta beste bipare zoragarri bategaz, Kareagak lehenengoz eta poltsikora urdinentzat. Egiz esan, bostantun aldie ikusten da markagailuen, baina jokuen horren bestereako ez da izen igul. Pareja bisek oso lehenengo set ona jokatu dabe, eta oin bigarrenean, beste olako gerran bat ikusteko, aukeri eukiko dugule, usteot.
Iruzkieta sakera. Sake Lucie. Pasa. Hora, esan behar da, hemen pasak marketan haueta, baina guztu eta hemen hartza frontoien pasak ez dile kontetan. Bueno, markagailu elegantia dauketela ikusteko bintzet, hor daukezu ez markoite. Jarraitzu disfrutetan partiduaz. Karea peloti ezin gatuz ez da, tantue, gorri. Hemen konexio arazue daukauz, urrengo ekitaldi xeterako saiatuko gara internet konexio hobia edukitzen. Eta aurrera. Argoitearen errebesa goiko sarera, tantue, gorri. Areagak iruzkietaren biparete sobragarrixe sartzeko kapaziai eduki dau, atzeratu peloti, tantue, urdin. Atzetik Argoitiak bi esan deutzo Kareagari, Kareaga kasoen eta biparetagaz, tanto. Pelota gatsa sartu Kareagak eta atzeko zuluen ondo kolokau gainera. Iruzkieta Arakistain bi, Kareaga Argoitia 3. Argoitiak pelotakada edarra txula topatzen eta txula ez, baina jagitxik izin dau pelotiek, tantue urdin. Aretxe iruzkieta biparet gogorra eta tanto iruzkieta Arakistain 3, Kareaga Argoitia 4. Apa Kareaga, txapeldu! Hostia, ona! Hori baina!
Eta Kareagak pelota ezin zestan gelditxu, tantue, gorri. Azkenengo iruzketa pasabigaz tantu erregalau dau, eta oin Kareagak beste pasabigaz, buelta. Berape erregaluen, sartu sakien, atzera, pelota gatxa, Aretxek, eta, Aretxek ezin erun. Iruzketak ezin gelditxu pelotiz estan, tantue, urdin, 5 eta 8, urdinek aurretik. Arakistaine Kareaga buruz gain pasatzea nahi, eta goiko toldora. Iruzketa Arakistain 5, Kareaga Argoitia 9. Kareagaren beste pipare ikusgarri bat, eta tantue, urdin. 5 eta 10, urdinak aurretik. Venga, iruzketa Arakistain. Venga, ondo sabiz eta animo. Aretxek ondo reboteo dau, eta Kareagak ezin sartu. Tantue, gorri.
Kareagak beste pelota bat barruen elegante lagau, eta 11. tantue lortu dau. Irusketa Arakistain 6, Kareaga Argoitia 11. Amets Argoitia eskumekada Bilurgarrixe, Bipareta botaz, eta Aretxek ezin sartu. Tantue urdin, Irusketa Arakistain 6, Kareaga Argoitia 12. Markabailuk emoten da, baino partidu estua doi egiz esan, baina hola entxedez gauzak. Hoengo Irusketa kasarre handiz atzeratzea nahi izen dau, goiko sarera, tantue urdin. Argoitian eskumekadie, Aretxek ezin zestangatu. Hemen partidu aldatu da, Amets Argoitia eskumakin jokatzen hasianetik. Eta oin azkenengo sakie pasaik ezien, Kareagantzat. Arakistain. Kareaga beste bat barruen, eta tanto zoragarrixe. Orduen, bigarren zeta Irusketa Arakistain 6, Kareaga Argoitia irugarna 15, eta oin hauzixen partidure pasoko gara, eta laster konektauko gara barrio.
Izela dute urten. Venga, oin azkenengo partidua ekin gotzau. Hemen Gorrixen partetik Ormaetxea eta Oierdi. Ormaetxea Bermeotarra urte askotan profesionaletan ibilitzeko pelotari ikusgarrixe, sake remate abile, rematatzaile abile. Pelotari ona izen zan, aspaldi zene peloti alde batera putxo alagat eukio, baina bueno, partido batzupe jokatu ditzu. Gabonetan be hementxe jokatzeko aukeria eukinaban, jokatzen ikusteko aukeria eukinaban, da gero partido amaieran ez hausten, gustora ez alagatu, ia gaur arantzitaten daben. Gero beste aldetik daukauz Gallete Beitia eta Gallete Beitia Legeitxarra, Aitzol, hau federazioen eta sartutu dagoela uste dut konjundut espana, eta Unda be, urte askun pelotan ibilitzeko aspaldi baten itxitxeuki dau, barrido jokatzen hasiako. Ia zelako partido emotozkue. Oierdin pelotak adie esker horman gora. Tantue, urdin. Utz eta bi, urdinek aurretik. Oinguen Ormaetxeak ez modun gozo barruen dagatik egiten dau pelotie. Baina txapa bera jugako. Tantue, urdin. Armainetan be jente pilu ikustau. Bai, benetan be, jente mordue da hemen. Eta ondioik etxin zauzenak eta bat ematen zuten bada, etorteko aukeran zauze. Onda, pelota kantxa sartu dau, bipare eta eskumiaz da kontrakantxara. Tantue, gorri. Oierdik pelotiez estan ezin gatu, erreboteko zuluen eta tantue urdin, bat eta lau, Gallete Beitia eta Unda nauzi.
Undak honek eskumine bizi-bizi daukela ikusten da, eta edarra mondo garrotatue, tantue, urdi. Gallete beitia sartzeko alin, eta ezin zen pelotik galdu. Bueno, lehen dato batzuk alrebez bemotxot. Ointxe zorozte, Ormaetxea Miami egon dela, bai izitin neuko temporadie jokatzen, eta Unda eta Oierdi, Daniako, Iruileko temporadie indabe. Orduan, claro, ikusten da honek entxufote bezala. Pasa. Oengun Oierdiri atzeko zeluen sartuako eta zestia stope rebotein tantue urdi. Undak lehen pelota katxa sartu dau, eskumaka gorra eta Ormaetxea zelau peloti sartu dau baina. Errebote bikaine, bipareta, Ormaetxea llegau, suave laga barruen, eta Gallete beitia sartu daren arren, zelako, tanto politxe ikusi dago baina. Gentin zutik, hemen berreun da berrota marba lagun egongoak itxienez. Eta amieti, politxe? Txostien bertan jodeu pelotiek eta Oierdik ez du jakin asko gitxi urtengo daben, erdi urtetze, ezin rebote hau. Tantue, urdin. Bai. Ormaetxea. Sak errematien barrun goxo, eta barruen lagaten da pentsetot bigarrena dela. Ormaetxea Oierdi lau, Gallete beitia onda zazpi.
Bai, hemen hartza pelotalekue zelako partido politxek ikusi ditu, baina hirurek, gaztien buruz burukue oso politxe izen da, din gaztetasunaz eta banakako jokatzean gatxagaz ikusi gendun erkiaga eta zelako arrazukin ibilizin mano-manoen eta gazti golan jokatzen ikusti, zoragarrixea eta oin kaiete behitiak indabe bi pare eta be izen da ikusgarrixe. Gero urrengo partidu ikusi haune, igul markadorin aldetxu ikusi da, baina joko aldetik bi parejak oso ondo ibili di, partidu luzida politxe izen da, eta oin amenga ikusten nausixen partidue, eta benetan, tanto politxek ikusten gamen be. Ia holan jarraitzen da ben. Oierdik atzetik erregalotxue, dejadie nahi izen dauen barruen, baina zuabiek urteotze, kaiete behitia heldu, da kaiete behitian kortadie oso indartzu izen da, baina txapar urteotze, orduen, gorrixen zatantue. Hormatxe oierdi bost, kaiete behitia onda, sortzi. Oierdi eskumiaz asko bastartu dau eta undak alegin indaben arren ezin sartu. Tantue, gorri. Seizen oigo tantue baina. Seizen da. Hormaetxean moztuteko bikain gaiete behitiak erun. Bueno, danetik ikusi tanto honetan, eta tanto azkenin, gorri. Oinguen undak ezin sartu, tantue, gorri, amen, sortzine doiez, da amen, onioi gauzak ez du da.
Ormatxeak bigarrenien be. Gauzarraro bat inde alindu da, iruten, baina ezin txapa gainera heldu, tatu eurdi. Ormatxeak oso pelota katxa ipinitze galete beti baina sartu indau, baina honen errestue esker horman gora, tantue gorri. Indar handisa estorria da ormatxeak egin pelotie. Tantue, urdin. Luze. Bi luze, falta bat. Emote dut, txarto esan da dagoela, baina. Bi luzegaz labur bat eitzen da ben. Tantue, gorri. Ormaetxea gozo lagadu barron, gozuegi, eta gaiete behitea, helduan arren, ezin sartu. Tantue, bermiotarrantzat. Ormatxeak lehenengo pelota oso gatxo bat erun dau, eta gero tantue elegante maitxu batzien. Pelotari veteranuek askotan esaten dabe, atzeko zululako tejadaik ez dauela. Undan bipareka, Ormaetxeak zelan erendan oso-osta saria izikutzeko. Eta bigarren hau ezin izen da beruen. Baina esaten egon harine,
sari ez ikutzeko zelako filigrana gehitxune Ormaetxeak. Baina tantu urdin. Undak ezin sartu pelotie, eta bere burua sasarre, ia tranquiltzen dan, oso ondo da jokatzen. Eskume bizi-bizi bategaz dabil, eta Ormaetxea zakera, 13 eta 11 gorrian eusi. Zelako peloti sartu da Ormaetxea, baina gaunun da barrio. Bata eta gero bestiek. Hau da, ikuskizune. Ondan, piparet potenti eskumiagaz, eta Ormaetxeak ezin zestan zartu. Partido guztixen da, onda beran eskumia aprobetxetan, eta benetan be, bizi-bizi urteotze pelotiek. Ormaetxeak sakerre matien oinguen parkatu ez, piparet zoragarrixe, garera, tantu gorri. Txalo ero bat ontxe Ormaetxean zat, bere azkenengo saki izango da, pasa itzen espada bintzet, ea txalo bat, haren... Txalo bat bari, 250 markitzen. Venga, Ormaetxea, vamos. Eta Ormaetxean errebotie, Zabalera. Tantue urdin, hemen gauzak ez dudaz benetan be. Agatxoaz daukiote tanta horien. Tantue, gorri. Ormaetxea oierri 15, eta gallete beiti onda 13. Ontxelazter, bigarren setera joko du.
Bueno, bigarren zetari hasieri monotzau. Ja, gallete betian erreboti, Oierdi barrure, bi gallete betian barrun, eta tanto bolitxe benetan be. Hau leke txarreu ez da tantu gerregaletago. Tantu, urdin. Oierdik ezin sartu, tantu, urdin. Bueno, zei zendario baina pelotan katxa asko sartu ditu horrengoen jokalarixek eta hormaetxean azkenengo ñakue barruko partien zoragarrixe, txapa gainetik milimetro bata ez daite jundan, tantue gorri. Gallete betia peloti bixen tartera eta tantue urdin. Bueno, jakin daizuen hartza pelotalekoa aparte markina xemeinen be barikuero eta zapatu askotan zuzenean YouTubetik ikusteko aukeri daukezuela.
Markina Xemin, zesta eskola sartzen basarie YouTubeen, eta arpidetzen basarie, horra biziko zue, noz dauen zuzenean partidua. Partidu zoragarri zigoten dian be, eta badakizue, gozatu, YouTube bidez, doain data, eta frontoien be bai, gaurko egunetan moduen. Segidu dugun, partidu zoragarri honaz disfrutetan. Onda epipar eta suave, eta tanto, danak engaino bitxu. Benetan be, politxe. Aupales! Ale, fratizena modon. Beste kostau politxe zulura da tanto. Bueno, gorrizek epi jondi, eta bat eukete apunta dute. Gorrizek bi, urdinek, eta untak izeixe sartu dau, baina ezin, gorrizen hirugarrena. Bigarren setien be, gauzak ez du ez momentuz. Oierdik ezin sartu erreleteko zuluen, tantue urdin. Oinguen gorrizek ezin izena berun, tantue urdin.
No, undak edarra botau misile. Misil ultrasoniko, supersoniko, horretaiko bat izan da. Nio beste ikusi, ni neuk ez behintzat. Tantu, urdin. Oierdik endau, tanto elegantie. Eskumiaz, bipareta atze samarretik eta sarera. Tantue, gorri. 5 eta 8, Ormaitxa eta Oierdi, atzetik, kasu honetan. Ormaitxeak oso barruen lagadau eta Gallete betia daundak tope indabe alkarren kontra. Gallete betiak peloti sartu duz ez da, baina tope ineran ezin izen dauen antzun. Tantu behordun, gorri. 6 eta 8, Ormaitxa eta Oierdi. Urdinei hurbiltzen atzetik aurrera, eta ikusiko dugu ia zelan jarraitzen den partiduek. Undak ezin peloti esartu. Tantu, gorri. Undak erreboti ezin erun, tantu horre, sortzine, partidue benetan behestu doia, eta ia zelan jarraitzen den. Hondan pelotak adie goiko zarera, tantu gorri. Ormaitxa eta Oierdi atzetik aurrera datoz, eta holandanin arriskutsu izaten da aurkari xentzat. Ia animeten din eta konzentrazio pixkat hartzen da barri do. Ondak eskumiaz.
Eta Gallete Beitian errebotie kontrakantxara. Tantue gorri. Onda goinguen bezik izan dau peloti esartu. Tantue gorri. Horma etxea eta oierdi atzetik aurrera datoz. Eta emoten dau, amauz garren tantueia ikusten dago esela. Venga, Gallete Beitia, onda, animo! Oin bueno está, oierdik ezin izan dauz hartu. Tantu urde, amaikete beratze. Korrixek aurretik. Errebotie gatsa eron daue Gallete Beitiak, Alex Dormatxean bipareta eta tanto zoragarrixe. Bizkor betorri da Gallete Beitia, baina ez da llegau. Tantue gorri. Gallete Beitia kortada bizixe hormatxak izeixe sartu dau, baina ezik izan dauz estan gelitxu, tantu urdin. Onda eskumiaz peloteu domietan ebeli da, baina horma etxean errebesa ez izan dauz hartu. Tantue gorri. Eta horma etxea eta oierdi, tanto behin faltan, partio irabazteko.
Oinguen bai, oinguen lekeitxarrak, tipi-tapa, biparet politxea, sarera, tanto, urdinentzat, mairu eta maika, Ormaetxea eta Oiardi segitzen dabe aurretik. Ormaetxean bipareta kanpora tantue urdin, benetan be estudaz gauzak. Honin egorrizek aurretik, baina urdin epe gainen daukese. Oiardik pelota oso gatsa sartu dau, eta gero zer da, ezker orman gora. Pena izaten da, olako peloti sartuteko utzeitxi, baina peloti olako txia da. Ormaetxa eta Oiardi amairu, Gallete Beitia onda, amairu. Ormaetxea moztuteko zoragarrixe eta urdinek hankak altzau bier, pelota zoik esartzeko. Tantue gorri eta tantu baten faltan partidu irabazteko gorrixe. Urdinek osta, bien bier, hirugarren zeta derrigortzeko. Ia txalo beroa Bermeotarren partetik Ormaetxeari. Eta Gallete Beitia gizkin erun reboti, tanto politxe izen daube, zorizena pelotari zei, oso partido politxe dabe, eta horantxek amaitzen da, Bermeon gatzen da, Bermeo eta Gerniketartik gatzen da gaurko azkeneko partidue. Oin eskerrik asko partidu jarritxo zen danoi, bertora frontora etorri zarien danoi, eta grabotu ikusioko zuen danoi bebai. Beste ibarik agur bero bat eta hurrengora arte.